Arratsalde on danoi eta ongi etorri Mondragon Unibertsitateak antolatzen duen alumni hitzaldien 3. ziklo honetara. Gaurko honetan 3. ziklo honi hasiera emango diogu kooperatiba ereduaren gaineko solasaldi batekin. Esan bezala, kooperatibismoa izango da gaurko atzalde honetan edukiko dugun solasgaia. Eta solasaldiakin hasi aurretik pare bat minututxo hartu nahiko nituzke pixkat gaia kokatu aldera. Jakin badakizue, kooperatibismoa mundu mailako fenomeno badala eta tokian toki berezko berezitasunak hartzen dituenak, ezta? Gurera etorrita, gure Euskal Eremuan, Euskadi, kooperatiba egintzaren praktikagatik bereizten gaituen ezaugarri bada kooperatiba egintzaren praktika honek, eta baditu gure eredu honek ezaugarri propio batzuk gurean, ez? Batetik esango genuke kuantitatiboki esanguratsua dela kooperatibismoa Euskal Autonomia Erkidegoan. 2023ko datuen arabera 1.800 kooperatiba baino gehiago dauzkagu gurean, eta 54.000 bat lanpostu sortzen dute gaur egun, ez? Gure enpleguaren 6% edo suposatzen duena. Kuantitatiboki errealitate esanguratsua da, baina bestela bai dituen berezitasunengatik bada aitortua eta ezaguna mundu mailan ere. Gure Euskal kooperatibismoak daukan ezaugarri garrantzitsua da dibertsitate kooperatibo handia daukagula, ez, gure lurraldean. Hemen kooperatiba dauzkagu gizarteko eta ekonomiako sektore ezberdinetan, izan industria, konsumoa, nekazaritza, hezkuntza, finantzak eta beste hainbat esparrutan ere, ez. Dibertsitate kooperatibo hori bada nolabait gure lurraldearen eta gure praktika kooperatiboaren ezaugarri garrantzitsu bat. Bigarrenik, aipatuko genuke lan elkartuko kooperatibek gurean daukaten pisua. Lan elkartuko kooperatibetan langileak, enpresako langile dira, baina aldi berean jabe edo kojabe ere badira, eta horrek demokraziaren praktikarako bideak zabaltzen ditu, eta gurean densidade kooperatibo handia dago lan elkartuko kooperatibei dagokienean. Eta hirugarrenik, askotan sarri begiratzen gaituzte kanpotik, gure kooperatiba egintzak jakin duelako nolabait lankidetza praktikan artikulatzen, eta interkooperazioaren praktikan jakin-mina eta ikusmira sortzen dugu mundu mailan, ez? Egia da, Euskal kooperatibismoa askotarikoa dela, familia oso anitza da, eta familia horren barruan kokatzen da Arrasateko kooperatiba esperientzia bera ere, ez? Gaurko arratsaldeko solasaldi honetan, horretan jarriko dugu begirada, Mondragon taldeko kooperatibetan, Mondragoneko kooperatiba egintzan. Gaur egun, Mondragon taldea 81 kooperatibek osatzen dute, Mondragon Unibertsitatea gu geu ere, sare horretako parte gara, eta 70.000 lanpostu baino gehiago sortzen ditu mundu mailan. Euskadin lehen enpresa taldea da, eta nazioarte mailan diharduen enpresa taldea da, ezta? Enpresa talde kooperatiboa. Gaurko honetan, hitz egin nahiko genuke kooperatibismoaz, garenaz, etorkizuna begira izan nahiko genukenaz, eta horretarako 3 luxuzko gonbidatu dauzkagu gure artean. 3 Mondragon taldeko kideak, eta 3 ere kooperatiba egintzaren esparru honetan ibilbide luzea egindakoak. Hemen eskerretik ez eskumatik hasita, Inigo Inurrategi, Mondragon taldeko gestio sozialeko sailean dihardu, hezkuntza kooperatiboaren alorrean eta gobernantza kooperatiboaren hobekuntza bideak eta aztertuz eta proposatuz. Ongi etorri, Inigo. Bere ondoan, Leire Mugerza, Leire besteak beste, Eroski taldeko lehendakaria da, eta baita ere Mondragon taldea osatzen duten kooperatiben kongresuko lehendakaria. Eskerrik asko, baita ere, Leire gurekin egoteagatik. Eskerrik asko, eta arratsaldeon. Eta Leiren ondoan, Aritz Otxandiano, bera momentu honetan Fagor taldeko iraunkortasun arduraduna da. Eskerrik asko, eta ongi etorri Aritz. Eskerrik asko zuei. Oso ondo, hasteko, hasiera emoteko solasaldi honi, nolabait, kooperatibismora hurbiltzen garenean, eta kooperatibetara esan dezakegu, kooperatibak badirela enpresa egiteko molde berezi bat, nolabait enpresa izaera, uztartzen dutenak printzipio eta balio batzuen praktikarekin, eta nolabait uztardura horren emaitza da gure kooperatibismoa,
definiziotan sartu barik eta bai, eskatuko nizueke zuek hiruzpalau, ideia, kontzeptu, ez? Erabili beharko bazen ituzte gure kooperatibak zer diren, gure kooperatibak zer diren definitzeko nola, zer dira gure kooperatibak, nola definituko zen ituzkete? Bueno, bola, urbilpen bat egitearen nik esango nuke gaur egun niretako dela erronka komunitarioak, inkluso erronka enpresarialak garatzeko edo aurre egiteko modurik efizientena eta koherentena. Behin probatuta gero, iruditzen zait hori dela aukeratuko nuken enpresa eredua. Beire. Bai, nik ere antzerako bidetik, baina esango nuke igual guretzat esan nahi handi daukalako legatua, hau da, etorkizunea eta kolektibotasunean, gizartean, zerbait aportatu nahi diogun proiektu ekonomikoa, ez? Eta niretzat gai garrantzitsu bat esango nukena guri identifikatzen gaituna berdintasuna da, bai erabakigunetan, bai partizipazioan, bai demokrazian, berdintasuna zentzu zabalean uste dela identifikatzen gaituan beste gauza bat. Nik hiru kontzeptu azpimarratuko nuke, ez? Alde batetik demokrazia, bada esperientzia bat demokrazia ekarri dagoela enpresa mundura. Bigarrena da elkartasuna edo justizia soziala, ez? Bilatzen dugu Leirek aipatu dena bezala, ez? Berdintasun bat gure bazkideen artean eta gizartean oro har. Eta hirugarrena da komunitatea, ez? Komunitatearekiko daukagun lotura, ez? Gure sorreratik komunitatearen parte gara, komunitateak eukazen beharrei erantzuteko sortu ginen, ez? Eta daukagun lotura hori iruditzen zaila beste bereizgarri nagusi bat. Beraz, demokrazia, komunitatea, aipatzen duzue, justizia soziala, elkartasuna, horri guztiari buruz hitz egiteko tartea zabalduko dugu, solasaldi honetan zehar, eta joango gara pixkanaka ezaugarri horietan sakontzen zuen laguntzaren bidez. Hasteko aipatu duzue, demokrazia edo badala, edo parte hartzea badala gure kooperatibak ezaugarritzen dituen, ezaugarri funtsesko bat, ez? Nola baite pertsonen erabakimenean oinarritzen diren erakundeak eta enpresak, ezta? Gorpuzten ditugu kooperatiba ereduaren bidez. Bere zailtasunak dauzka, ez da praktika errez bat, baina nola baite bada, ez? Aitortu duzuen moduan, demokraziaren praktika enpresaren eremura ekartzeko saiakera badia kooperatibak eta ekarpen esanguratsu bat egiten da norabide horretan. Inigo, zu burubelarri zabiltza, Mondragon taldetik, gobernantzaren gaietan, gobernantza nola hobetu, nola gobernantza bide berriak zabaldu. Eskatuko nizuke labur-labur gure entzulei adieraztea zertan datzan, gure demokrazia eredua, gure kooperatibetako demokrazia eredua, eta nola, ze balorazio egiten duzu termino horietan nola gaude, ezaugarri honi dagokionean? Bale, kooperatibak eta kooperatibintza autogestioan oinarritutako praktika bat izan da. Demokrazia bai, baina protagonismoan oinarritutako demokrazia mota bat garatzeko aukera emoten duz da. Askotan esaten dugu, edozein proiektu kooperatibo oinarritzen dela behar edo desio batean. Alegia, behar edo desio hori daukaten personek autoeratu edo autogestionatzen dute behar edo desio hori kooperatiba bat sortuz. Eta horrek bihurtzen duena da, eta hori gauza interesante bada, horrek egiten duena da, persona horiek zuzenean implikatzen direla proiektuan. Nolabait dimensio demokratiko ematen dio, persona horiek protagonista izateaz gain, formalki gero jabeki da direla eta erabaki ahalmen zuzena daukatela. Hortaz, bada demokrazia bat, baina demokrazia praktikatzeko modu interesante bat, ez da, zuzena, erantzunkizuna sortzen duena. Hortik abiatuta, nik balioan jarriko nuke demokrazia, Aritzek lehen esan duen bezala, badalako arlo ekonomikoan naturalizatua ez dagoen kontzeptua demokrazia. Beste arlo batzutan normala den bezala, arlo ekonomikoan justu kontrakoa. Normala da, erakundeak ez eukitzea oinarri demokratikoa edo beste erabateko antolaketak izatea, ez da. Eta, hor, ari gara eskaintzen kooperatiben bitartez, adibidez, demokraziari berari espazio bat, ez da. Hori bai, esan beharra dana, demokraziak nolabait, demokrazia interesantea da, baina horrek ez duela bermatzen proiektuaren arrakasta. Demokraziak ematen dio duintasuna proiektuari, ematen dio koherentzia bat guretako importantia dien balioekin,
gero balintza ezinbesteko da proiektuak arrakastatzuak izati, ezta? Eta nolabait hortik abiatzen da gobernantza, ezta? Nola, oinarri demokratiko horretatik eraiki egiturak eta egiteko moduak proiektua dana dalakoa lehiakorra izan dadin bere izatezko helburuak lortu ahal izateko. Eta diagnostikoari begira, nik esango nuke nahiko indartxo dela. Daretik daukagu, baina badaukagu praktika luze bat, badaukagu ezagutza bat, eta, bueno, nik uste dut badaukagula ze garatu bai, eta zer ikasi bai, baina zer erakutsi bai. Zuek bai Leire eta Aritz bai, arlo honetan esperientzia luzea daukazue. Leire, zu eroski taldeko lehendakari moduan, kooperatiba konplexua gainera, bazkide mota ezberdinak biltzen dituena. Eta Aritzueko bai Fagor taldetik, zuen ardatzetako bat bada, gobernantza kooperatiban sakontzeko, bideak jartzea eta bide hori urratzen eta jorratzen aritzea. Zuen praktikatik, esperientziatik, gure erakundea gero eta konplexoagoa dira, negozio terminotan, enpresa terminotan bebai, zentzu horretan, zeintzu dira gobernantza kooperatiborako gako, klabe nagusienak azpimarratuko zenituzkenak eta ze zaitasun, topatzen ditugun norabide horretan, edo ze azpimarratuko zenukete zeintzu dira gakoak, ez? Nik uste dut, gobernantza ereduan inguruan gure negozioak evoluzionatu dute izugarri orokorkin negozio ikuspuntutan, berrikuntza teknologia aplikau dugu eta hor oso punteroa gara gure sektore ezberdinetan, baina bai da egia da gobernantza ereduetan askotan kostatzen zaizkigu aldaketak egitea. Normalen aldaketak beldur pixkat ematen gaitzulako, ez? Nik uste dut aurrera pausok eman ditugunak, nik bizi izan dutenatik askotan izan da beharrak eraman da. Hau da, sektore batzutan, finantzak, konsumo, legedi berezi badaukagu evoluzionatzea egin gaitzula gobernantza ereduetan. Hau da, gobernantza organoen ez dut esan nahi profesionalizazioa, zeren horrei hitz negatiboko bezala ematen zaioz, baina bai gobernantza eredu horretan berdefinizio bat egitera, bai batzorde berezi batzuk sortzera, gai berezi batzuk lantzeko, azkenean gero eta konplexoagoa gara gure kooperatibak, azkenean negozio ikuspuntutik, finantza ikuspuntutik, eta orduan profil bakoitzak erantzun ematen dutzelako behar batzueri, ezta? Orduan, organoen lanak batzordez komplementatuz, evoluzio bat eta ardura organo bakoitzak ardura berezi edo ezberdin bat hartzera eraman du, ez? Horrek esan nahi du, gero eta lankeiago egin behar dugula ze profil dian egokienak non izateko, eta hori ez da arazo ekonomiko baduko danak ekonomistak esan behar dara, beti esan dugu ez behar dugu diversitatea, behar dugu ikuspuntu zabala, gure kooperatibaren bai barne eta kanpo beharren erantzun ematen dutzen. Orduan, nik uste dut beharrak eman gaitzula batzuri pausoak ematera, eta gobernantza ereduan ere salto baten eman beharra daukagula erabakiak era profesionalago baten hartzeko, ezta? Gobernantza eta bazkideengan eragina dituztenak, baina ezagutza ezberdin batzuekin, ezta? Hor evoluzionatu beharra daukagu bai. Nik aipatuko nuke, balen, zuk esan dozu, asko konplexizau dira gure kooperatibak, nik uste dut daukagun erronka nagusietako badala nola kudeatu dimentsioa, kasu batzuetan hartu dugun dimentsioa, gero eta kooperatiba handiagoak izan, gero eta zailagoa da lehen nio aipatu duen rol protagonista hori bizitzea, zu benetan proiektu kolektibo honen protagonista zarela sentitzea. Orduan, kontestu honetan, bai aipatuko nituzke bi ideia, gakoak direna gure ereduak funtzionatu izateko. Bata da, konfidantzarena. Azken finean, guk gure batzar orokorretan pertsona gutxi batzuk hautatzen ditu kontseilu kide izateko eta kooperatibaren administrazioari, gobernantzari eta etorkizunari eragiten dioten erabaki asko hartzeko, eta derrigorrezkoa da, bazkide soil batek ezingo duelako kooperatibera eragiten dioten gai guztien inguruko informazio zuzena eta sakona izan, beharrezkoa da pertsona horiekiko konfiantza izatea, Eta hor berriro, dimensioak ez du laguntzen konfiantza harreman horiek eraikitzen, Azken finean, zuzeneko tratuak eta zuzeneko harremanak pisu asko daukatela konfiantza eraikitze horretan eta kooperatiba handietan hor dauden pertsonek ezin dezaketelako eduki harreman zuzen bat bazkide guztiekin. Bigarrena da erantzunkidetasunarena. Kooperatibetara batzen den edozein pertsona jakin behar du ez datorrela edozein enpresa motatara, aipatu dena bezala langilea izateaz gain enpresa horren jabea ere badela eta horrek eskatzen du
jarrera jakin bat, ez? Enpresa horri dagozkion erabaki eta arazoetan eta bar, ez? Eta hori erantzukidetasun jarrera hori da, ez? Orduan nola gure kontestu konpleju eta dimensio handiagoetan nola sortu gure bazkideengan jarrera, beharrezkoa diren jarrera horiek da daukagun beste erronketako bat, ez? Eta hor, asko inbertitu behar dugu hezkuntzan edo formazioan, ez? Organoetako kideetan, ez? Lehirik aipatu dena bezala, azkenien errealitate konplexu bat administratu behar dutelako, eta askotan bere lanpostutik edokatelako beharrezkoa den jakintza hori egoki egin ahal izateko, baina baita ere, bazkide kolektiboan oroar, ez? Jabetu daitezen zein den beraien rola kooperatibaren gobernu. Ados, aipatzen ditugu orduan eta jasotze ditugu aipatu dituzuen klabe horiek, ez? Nola sustatu apur bate kojabetza eta pertenentzia sentimendu hori, ez? Gure bazkidengan klabea dela, konplejizatu dira estruktura, konplejizatu beharko ditugu bai gobernatza modua konplejizatzen dira, profesionalizazioa eskatzen du horrek, organoetako, ez? Kideen prestaketa eta gero konfiantza, ez? Elementu funtsesko moduan apur bat gure ekosistema, gobernantza ekosistemak funtziona desan termino hauetan, ez da. Bigarren, ezaugarri batera salto eginez, aipatu dugu sarreran baita ere, nolabait lankidetzaren praktika edo interkooperazioaren praktika badala, oroar euskal kooperatibismoa, baina bereziki Mondragon taldea ezaugarritzen duen ezaugarri funtseskoetako bat, ez da. Oroar mugimendu kooperatiboetan beti egon da joera, berezko joera basaretzeko, elkartzeko, baina hori hemen garatu da pragmatismo eta gainera sormen handiarekin, ez? Eta hainbat mekanismo zehatz eta garatu izan ditugu gure historian zehar, eta gainera izan da elementu funtsesko, ez da, gure garapenerako. Inigo, hola, labur esan da, zertan datza, zertan eta nola gauzatzen da interkooperazioa nagusiki gure kooperatiben artean eta zergatik da elementu importante guretzako? Bueno, beti esan ohi dugu, bi arlotan edo garatzen dela nagusiki interkooperazio, ezta? Batetik elkarrekin jarduten dugu, bakarka lortu ezin ditugun helburuak edo gauza berriak egiteko, eta bestetik elkarrekin jarduten dugu beharra daukanekiko elkartasuna edo solidaritatea praktikan jartzeko, ezta, laguntzeko. Hor, bi eremu horietan garatu ditugu mekanismo nagusienak, ezta? Bai, mekanismo ekonomikoak zuzenak, funts mota ezberdinak osatuz edo garatuz, eta orduan diruekin eginez bata zein bestea, hazten edo berrizten lagundu eta elkartasuna praktikatzea, baina hortik aratago baude beste mekanismo batzuk ez diranak hain ekonomikoak edo dirutan zertzen direnak, eta izan daitezke egiturak sortzea edo erakunde bereziak sortzea interkooperazio hori gauzatzeko, elkarrekin plataformak edo ezagutza partekatzeko edo gauzak modu efizienteagoan egiteko eta bar, horrek historikoki garatu ditugun praktika izan, ez da, unibertsitatea bera interkooperazioaren emaitza bada, eta da ulertzea danondako dala ona ezagutza eta berrikuntza garatzea komunitate batean, eta orduan elkarrekin apustu sendo bat egitea, eta horrek esan nahi dut. Norberana den zerbait, kasu honetan dirua jartzea danon artean, danona izango den proiektu bat eukitzeko etorkizunean, ez da. Historikoki hola garatu da, eta niretako funtsesko elementua da, ze arrasteko kooperatiben esperientzia izan da interkooperazio batik, edo iritsi baldin bada gaur dainoan izan da interkooperazio batik, eta ustut benetan etorkizu gara. Dauzkagun erronkekin, ez da. Irute zait, praktika edo rezeta balido dela edo zein ambitutan eta munduko edo zein lekutan. Akaso galdera da zergatik estan garatzen beste arlo batzutan edo bestelako batzutan, eta honek eskatzen du gutxienez, beste gauzatzuk ere ez da, baina bi elementu bereziak direnak eta ez direnak hainoikoak, ez da. Eskatzen duena da, begirada bat, gainditzen duena interes individuala, eta nolait interes kolektiboa edo jartzen duena maigainean edo lehenesten duena, eta gero, seguramente interes kolektibo horren izenean edo hori garatzeko eskuzabaltasuna, ez da.
listoia nahiko altu dago. Horren interkooperazioen praktikak eskatzen du bi muskulu horiek edo bi begiratzeko mota horiek, nahi esuna baloreak edo dela oso entrenatuta egitzea. Eta hori, guk hori jaso dugu, gure kulturan, gure ADN-ean txertatuta dago, eta uste dut horrek egiten duela errezago interkooperazioa gure artean esartzea. Baina, badiotxut, nik uste dut egoki eta interesanti izan ditekela beste esparru batzutan eta edozein ikutan. Bai, zalantzarik ez dago hori, harridura sortzen dagoen, apurat gure praktika honek ikusmira eta harridura sortzen du, munduan zehar begiratzen gaituztenean, eta hor, apuntau dozu, klabe bat igual oso interesantea dela, eta ez dela erresa, bere artikulazioan, eta azkenean sare bagara, naiz eta korporazio izendatu izan dugu momentu batzutan, baina sare bagara, orduan, berdinen arteko borondatezko sarea gara gainera, eta borondatea hor da, nahi behar izan duzu zerbaitera txikitzen zara, librekin nolabait, orduan, hor nola artikulatu hori, nolabait kooperatiba bakoitzaren autonomia, soberania, identidadea, ambiziotsuagoa den proiektu kolektibo batekin, eta hor, ez dakit formula magikorik ez dago, esan duzu moduan, baina hor, oreka horretan edo praktika horretan dau, gako importanteetako bat. Eta zuenduko dizuei galdera, bai Leire eta Aritz nolabait basabizielako zuek bebai, taldetasun hori eraikitzen, zaudeten daukazuen roletik, bai Mondragon taldean eta baita ere Fagor taldean bebai, zeintzuk dira zuen ustez hor, Inigo bota da, hor dauela, hori nola errepikatu ez da erreza, zeintzuk ingrediente edo ze elementu dira importante, taldetasun horrek sortzerakoan, proiektu kolektibo horiek, nolabait uztartzea proiektu individualekin edo identitate propioekin, eta zergatik da uste oso importantea dela, horretan aritzea. Bueno, nik aipatuko neuke, lehen Inigok esan dago, interkooperazio batik izan ez balitz, gaur egun Mondragon esan gaur egun dara izango, Eta nik suposatzen dut, interkooperatu bela, beharra ikusi zutelako bere momentuan, baina beharra baino gehiago, amets partekatu bat eduki zutelako, Eta amets partekatu hori lortu ahal izateko, argi eduki zuten, edo hori elkarrekin egiten dugu, edo bakoitzak gure kabuz ezin dezakegu egin, Ordutik hona nire irudipena da, lankidetza beste hainbat gauza bezala instituzionalizatu egin dela, arautu egin dela, eta horrek baditu bere gauza onak, horrela bermatzen dira hainbat gauza, bestela igual, gaur egun ez dituzkoenak egingo, baina arautze horrek kentzen dio hasierako impulso hori igual, Eta nik uste dut badaukagola premia pentsatzeko zeintzu diren gure amets berriak, eramango gaituztenak berriro lankidetza hori indartzen, Eta horiek irudikatu daitezke adibidez Fagorren kasuan, eskualde eskalan, zer nahi dugu izan eskualde honetan, eta zer nahi dugu egin elkarrekin eskualde honi begira, eta irudikatu daitezke bai Mondragon eskalan, ja apur bat Euskal Herrian kooperatibismoaren adierazpiderik esanguratsuena bezala, zer nahi dugu egin elkarrekin, eta zer nahi dugu izan etorkizunean, zer legatu nahi diegu itxi, gure ondorenean etorriko diren hoiei, gu jaso dugu legatu bat, eta gu ze legatu txiko dugu. Bai, nik ere bide berrietin, nire hartatzen alen Inigok esan duen eskuzabaltasunan ikustut ezinbestekoa dela. Gure proiektua, eta ados nago, nik Mondragon ezaguna da interkooperazio proiektu badalako, kooperatiba, lan elkartuko kooperatiba direlako bakarrik hori bebai, baina baizik eta interkooperazio proiektu horrekin indar handi bat duelako, Eta klabe betariko bat eskuzabaltasuna esatezunean, azkenean zu ematen zaidelako laguntza bat zure familiako edo zure kide dan bateri ezer eskatu gabe bueltan, eta hori ez da ohikoa enpresa munduan bereziki utzitzen zaituzte zerbait gero bueltan, eta hemen ez da horrela, eskatzen zaizun gauza bakarra da zu ondo zaudenean, zu gauza bere egitea, beste bateri, Eta horre dauka balore bat nik uste dut, ja bihotzera edo lehen esan duen zure proiektutik aratago doian, Eta bigarrena esango nuke kolektibotasuna eta elkartasunarekin nik uste dut, eta horre neukan idatzitza gauza bera, pentsatu behar dugu Mondragon bezala porque kooperatiba bakoitzak bere kontura egingo ditu negozioan eta bere gauza, baina
elkarrekin zer egin genke gu gauden gizarte honetan, ez? Zer aportatu genke eta horretan egin behar dugu indarra. Ni bai sinesten dut Mondragon eta gure kooperatibak ekonomia egiteko beste era bat dela, eta hori bakarka kooperatiba bakoitza naiz eta batzuk ezagunakoak izan eta ezin du egin, baina elkartzen bagera eta elkar interkooperatzen badugu, egin genke hori, bai ez elkartasun gauzekin baizik eta interkooperatuz negozioetan inkorporatuz, ezagutzatan sortuz, Mondragon Unibertsitatea izan zen bezala, ezagutza arlo potente bat ekosistemari laguntzen doian. Gauza asko sortu genke oraindik gure gizartean berriro eta gure kooperatibatan ilusio hori sortuaz. Orduan hor nik uste dut bai lan badaukagula egiteko berriro zer dan inpaktu sozial hori egin nahi duguna gure gizartean, porque gu referente izaten jarraitu behar dugu utzi gaituzten bezala, ez da. Orduan, inpakturako, inpaktu areagotzeko modu bat bada, eskualde mailan, herri mailan bebai, eta gero behintzat bi elementu jarritu zuen mahai gainean eskuzabaltasuna, interkooperazioaren praktikarako, eta nola amets berriak edo, apur bat irudikatzeko kooperatibismoan inpaktu hori eta norabide hori irudikatzeko amets berriak, ez? Eta horrek nolabait garamatza pixkat gure kooperatibismoak trasfondoan daukan gizarte eraldaketarako ametsarekin, ez? Negia da gure kooperatibak enpresa sustraituak direla eta gizarte konpromiso argi bat, ez? Daukatenak. Eta askotan gizarte eraldaketaz hitz egiten dugu gure esperientzia kooperatibo honetan, ez? Esperientzia honen jatorrian, nolabait gizarte justuago, demokratikoago bat amestu zen, eta kooperatibak ulertu ziren horretarako palanka funtsezko, ez? Izango ziela. Askotarikoa da, kooperatibek gizartean egiten dugun ekarpena eta inpaktua, sarri saiatzen gara pixka bat hori, irudikatzen eta azpimarratzen dugu, lanpostuak sortzearekiko daukagun, konpromiso hori badala, horren adirazgarri, edo funts sozialen bidez banatzen ditugun diruak, gizarteko eragile ezberdinetara, eta nolabait ereduak berak takartzan ezaugarriak praktikan jartzeak badauka eraldatzaietik asko, bai demokrazia praktikatzea enpresaren eremuan, esan duzuen moduan ez dela ohikoa, eta interkooperazioaren eta lankietzaren praktikan aritzeak ere badauka bere trasfondo eraldatzailea zalantza barik. Egia da aldi berean hori erronka berriak dauzkagula, asko, eta egia esan luze joko leuke, aletzea erronka guztiak, dauzkaguna gizarte mailan eta baita ere gure kooperatibei apelatzen dietenak zuzenean. Horietariko batzuk, apur bat reskatatu ditut, gaur rola zuekin pixkate hitz egiteko, etorkizunera begira jartzeko eta erronkei buruz hitz egiteko. Eta hasteko esango neuke hori, sarri esaten dugu, baina gure enpresa beraren biziraupena bada erronka bat. Eta esaten dugu, etorkizunera begirako negozioak bultzatu behar ditugula, horrek hainbat eraldaketa suposatzen dituela, baita ere gure enpresa kooperatiboak egiteko moduetan. Badakite askotarikoa diela hor dauzkagun erronkak, badakigu baita ere, nolabait legatu hori argi utzi zigutelako, sortzaileek baita ere, ez dagoela kooperatibismorik, ez badago enpresa iraunkor eta eraginkorrik, ezinbestekoa dela enpresa moduan bebai punta-puntan aritzea, kooperatibak. Zentzu horretan, etorkizunera begirako negozio izate hori bultzatze norabide horretan, ze erronka dauzkago, holan labur, gure kooperatibetan ze azumarratuko zenukete? Nik izango nuke, egokitzeko gaitasuna izango litzatekela klabetako bat, ez da? Sekulako erronkak datoz epe luzean, epe ertainan esan dezagun, eta gauzak azkar aldatuz joango dira. Hortaz, erabakiak azkar hartzen, azkar egokitzen, gure erakundetze mota, gure erabakiak hartzeko lehen aipatu dugu, gobernantza eredua bera, dana jarri behar dugu nolabait osondo engrasatuta, etorkizunean sortuko diren, sortu edo hortxe jauziko gara zenbait erronken aurrean eta erantzun beharra izango dugu. Aukeratzeko aukerarik kasu askotan ez da izango, ezta? Baina hor azkartasunak papel importantea jokatuko du. Eta nik uste dut zorionez badaukagula baliabide asko eta nahikoa dimensio danon artean zailak izan arren erronkak, esango nizuke. Guk espaldin badugu lortzen, beste batzuk hori lortzeko oraindik zailtasun handiago izango dute, ezta?
esan nahi dut, eske ekonomikoki ere sarreran esan duzu, ez da, edo agente sozial bezala importantia gara. Beraz, kasi que kompromiso erantzunkizun bat daukagu, ez da? Erronka horrei asiertos erantzuteko, eta uste dut klabetako bat egokitzeko gaitasun hori dela. Izan gabe heterodoxoak eta hasierakoak izan ziren bezala garbi ukite iparra, garbi ukita zer lortu nahi dugun, gero formulak topatuko ditugu. Eta hortaz, gauza batzuk berriak egin behar balira modu diferentean, baina beti garbi ukita zer nahi dugun, ez da? Eta hori da klabetako bat. Niko gehituko nioke horri, uneko unean ado segunda, gure ekosistema indartzea. Eta ekosistema esatetu denean beti iruki hori markotzen dugunean, enpresa, unibertsitate eta ikerketa zentroak, azkenean ez bakarrik gaina hori negozio ikuspuntutik, baizik eta baita gure gobernantzaroetan ere hiru triangelu horrek uste izugarrizko eboluzio eman leikela bai negozio ikuspuntutik eta baita gure kultura, gure konpromisoa guztia lantzetik. Orduan, uste ekosistema hori zabaldun behar dela, beti behi pentsatzen dugu ze produktuarekin daukan zer ikusi eta pentsatu behar dugu ze proiektu sozioekonomikoarekin daukan zer ikusi. Orduan, ekosistema hori daukaguna eta nik uste bereiztu izan gaitxuen iraganean ere, orain eta berezik etorkizunean ezinbesteko izango dela zabaldu pixkat eta enfoke berriarekin ekosistema hori indartza, ezagutza, enpresa eta ikerketa bai. Beste ertz batetik erantzuko dutza galderai. Gizarte erronkei beraiken gabizenez, uste gure belaunaldi honek eta gure gizartea gaur daukola arazo potolo nagusi bat, eta da daukagula aurrekaririk gabeko krisi ekologiko bat. Gure garapen eredua gainditu ditu planetaren muga biofisiko 9-etatik 6, eta bide beretik jarraituz gero, laster 9 gaindituko ditu. Eta horrek atzean dauka garapena ulertzeko modu jakin bat. Eta gu ezinbestean, ez dagoelako egun beste eredurik, horren parte izan gara. Nola bat esateko arazoanen parte izan gara. Eta badaukogu obligazio moraletiko bat soluzioaren parteri izateko. Eta gainera iruditzen zait, gure eredu propio hortatik egin dezakula ekarpen bereizgarri bat. Iraganean egin izan genuena bezala. Arrasteko kooperatiba esperientzia iraganean aintzindari izan zen garapen ekonomiko eta soziala, esperientzia bakarrean uztartzeko. Iraunkortasunaren 3 dimentsioetatik 2, ekonomikoa eta soziala. Esperientzia bakarrean uztartzeko, modu oso egoki eta justu batean, Eta orain dako erronka, enpresa egiteko moduan 3. Dimentsio bat inguru giroaren nabe bai txertatzeko, Eta izan gaitezke ere aintzindari, nola eraman jarduera enpresarialak, eta nik hitz egiten dut igual gehiago industriatik, nola eramaten ditu jarduera industrialak, planetaren muga biofisikoen barruan operatzera modu justu batean. Hori iruditzen zaidala gaurko garaietan daukagun erronka nagusietako bat eta kooperatibismoak egin dezaken ekarpen nagusietako bat. Plazaratu digun erronka bete-betean, 21. mendea zeharkatzen duen erronka potoloa da. Zentzu horretan, badakite lanketa egin dala, talde mailan, agari garela, nola baita erronka horri nola erantzun, bideak topauguran, Fagor taldean bebai, espreski ardatzetako bat hor kokatu duzuela. Norabide honetan, aritz erronka potolo horri heltzeko norabidean, zeintzuk dira urratsak? Nola gaude kooperatibetan erronka horrekiko eta nondik hasi, 3. elementu hori txertatzen gure proiektu sozioenpresarialean erdigunean. Bueno, ez da erreza, esatea erreza bada egitea baino. Baina, nik uste dut lehenengo pausua dela jabetzea, dakogun erronkaren tamainarekin. Ez da aldaketa inkremental bat egin behar duguna, da aldaketa disruptibo bat, behar duguna benetan iraunkorra izango den garapen eredu baten joan alizateko. Labur azaltzeko, orain arte funtzionatu izan dugu ekonomia eredu lineal baten logikan, inguru girotik hartzen ditugu lehen gaiak, erregai fosilak erabilita horiek produktu bihurtzen ditugu eta proiektu horiek beraien bizitza zikloa bukatuta gero, bukatzen dute inguru giroan hondakin bezala. Horrela irudikatu da ekonomia azkenengo urte luzeetan. Eta behar dugu
eredu hortatik zirkularra izango den eredu batera jauzi egin, eta gainera fosil egin beharren berriztagarri egin funtzionatuko duena, ez? Asumitu behar dugu baliabidea finituak direla, finitoa den planeta batean bizi garela, eta beraz, fokoa jarri behar da baliabide mugatu horien erabilera ahalik eta eraginkorrena egitean. Horrek eskatzen du bai energia eta bai materialak erabiltzen ditugunean aldanik eta gutxien erabili behar direla eta aldanik eta gehiena berreskuratu behar dugula. Horrek eskatzen du apur bat dena aldatzea, gure produktuak diseinatzen ditugun modutik, ze produktuak diseinatuak izan behar dira hasieratik, pentsatuz gauzak horrela izan behar direla. Eta beraz, produktu horrekiko ardura ez dela bukatzen produktu hori merkatuan jartzen dugunean, baizik eta horrek bizitza bat izango duela merkatuan, eta gero produktu hori lotutako lehengaiak eta abarrak berreskuratu behar direla. Hori dana pentsatuta berdiseinatu behar ditugu gure produktuak eta gure ekoizpen prozesuak. Eta kontziente izan behar bebai, segurazki etorkizuneko gizarte iraunkor batek behar dituen produktu eta zerbitzuak, edo beste modu batera esan da, gaur egun ekoizten ditugun produktu eta zerbitzu batzuk ez dituela beharko etorkizuneko gizarte iraunkor batek, eta beraz, hori asumitu behar dugu, eta jarri behar dugu gizartearen epe luzeko interes orokorra gure epe laburreko interes partikularren gainetik, eta egin behar dugu ahalegin berezi bat gure produktu eta zerbitzuen kartera hori eraldatzeko, beretan etorkizuneko gizarte iraunkor batek beharko dituen produktu eta zerbitzuak ekoizteko, eta ekoizteko gainera modu iraunkor batek. Esan dudana bezala, energiaren eta materialen erabilera ahalik eta eraginkorrena egin. Zailtasunetako hori da, ezta? Guk egin behar dugula ahalegina eta gaitasuna ikusteko ahalegina egiten hasi behar garela, hurrengo belaunaldiek nolabait edukitzeko beste baldintza batzuk. Orduan, ez da, norabide horretan. Erronkekin nola jarraituz, tartea eman nahiko nioke baita ere generoaren gaiari, bada, gaur egun gizarte eta enpresa arloko erronka garrantzitsua da, nola genero berdintasuna praktikan egikaritzea, ez da, gure kooperatibetan baita ere. Leire, nola gaude gai honekiko gure kooperatibetan eta norabide honetan bebai nondik, jarraitu beharko genuke edo hasi beharko genuke urratsak emoten? Nik uste, gu beti danik esan dut, lehen esan dugu, gure kooperatiben bereizgarri bat berdintasuna da, berdintasuna zentzu zabalean. Eta nik uste dut, eta askotan gainera gaur egun tokatzen zaitenean, askotan zaitut, nik bizi izan dutena gure kooperatiban da guztiz ezberdinetan berdintasuna, genero berdintasuna, orokorki eta genero berdintasuna aurrela izan da, ez? Beti izan suerte izan ez, orain dela 50 urte sortu zen kooperatibaten sartu nintzen, eta sortu izan zen kooperatiba industrial hau emakumei lanpostu bat eskaintzeko. Orduan, nik beti izan orain dela 50 urte sartu nintzenean kooperatiba horretan barruan, berdintasun gehiago bizi nuen kanpoan baino. Kanpoan arraro egitezian gauza asko, nire formazio aldetik edo barruan baino, orduan, hori realitatea izanik bizi izan duguna, gero datua dira. Eta praktikan ipintzen dugunean, gure kooperatibatan gertatzen zaigun dauzkagun datuak errealitaren islada dira. Dauzkagu sektore batzuk edo oso feminizatuak, gure gizartean horrela izanik, banaketara joaten bagera, edo eta ezagutzan erdi eta erdi, edo finantzatan erdi eta erdi, baina industriara joaten bagera oso datu bajua duke emakume volumenagatik. Daukagu emakume gutxi eta proportzio berdinean dauzkagu ardura postuetan. Esan dugun bezala banaketan 92 emakumeak izango dira, baina buru bezala 78 ere emakumeak dira. Proportzioa badago kopurua eta ardura postuen artean, baina ez nahikoa. Hori garbi dauka. Orduan nik uste dut berdintasun planetan eta gauzak egiten ditugunak jarraitzuko dira eta guretzat gauza bat denez egingo dira barrurut begira eta emaitzak eta datuak aldatu egingo dira emakumeak zenbat eta garatu egon eta lanpostuetan sartuz. Nik uste dut beste realitatea batin behar dela industrian bereziki eta bestetan bizibilizatzen emakumeak lan ezberdinak egin lehizkela. Juten bazera jarrera ezagutza edo karrera teknikoetara 108 da karrera teknikoetan, ingenieritza, mekanizatuan edo formazio horietan, industria munduko formazioetan daukagun emakume kopurua. Gure kooperatiban daukagun berdina. Proportzio hori apurtu behar dugu zertan, da nik uste dut Mondragonek eta Mondragoneko kooperatibak interkooperazioan lan berezi bat egin behar dugula hezkuntzan, kulturan
eta visualizazio prozesu horretan. Ez da bakarrik gu barrut begira egin behar dugun lana, hori egin behar dela, baizik eta nik uste dut gizarte eraldatze horretan gu referenteak izan behar dela baita, eta erakutsi behar dugula koinzilizioa ez dela gizonen gauza bakarrik, aldaketa kultural horretan guk eragin egin behar dugu, bizualizatu egin behar dugu, hezkuntzan ere egin gauza garrantzitsua da, hau da, ez niretzat plan berdintasunetan eta gauza barrurut begira egiten duguna aparte Mondragon bezala egin beharko kooperatibo egin behar duguna, kanporuntza indar hori da erakusten badagoela errealitate bat emakumearentzat berdintasunean bizi daitekena. Eta uste erronka badaukagula. Ados. Beste gai bat ekarri nahiko nukena bada, eta aipatu dozue, dagoeneko zelako garrantzia daukan, pixkat gure bazkideekin, kooperatibak osoatzen dugunokin, apur bat identidade, kultura kooperatiboa, erantzunkidetasuna, sustatzea, hori barik zaila dalako, aipatu ditugu hainbat ezaugarri hauek praktikan jartzea, eta sarri izaten dugu, ez dagoela kooperatibistarik gabeko kooperatibarik, hortik hasi behar dugula, eta gero ingo ditugula egiturak, horren arabera, baina fundamentala dela hori ez. Inigo, zuri galdetuko nizuke badakite urrengo politika sozioenpresarialean badala hildoetako bat, garatzen jarraitu beharko duguna, hainbat gauza egiten dira, dagoeneko kooperatibetan, hezkuntza kooperatiboen alorrean, eta beste hainbat aspektutan, lidergo eta abar, galdetuko nizuke gai honi dagokionean, iruditzen zait, salto kualitatiboak emun beharrean ere bagaudela, erronka potoloa dela, beti izan da erronka identidadea sortzea, eta izango da, beti, baina nondik nora irudikatzen duzu, zeintzuk izan beharko lirateke estrategiak, nora bide horretan? Uste ederki azaldu zula. Eta hitz klabea dela sistematizazio, ez da? Eta beste hitza zuk aipatu duzuna estrategikoa izatea, ez da? Hasieratik garbi izan dugu esperientzia honetan kontu hau. Bai Arizmendiarreta berak edo Alfonsok hasierako kemen eta gar eta zera motivazio ekstra hori zegoen garaietan ere asambleatan ez da. Nola berak azpimarratu zuen balio hauen zaintza, sekuntuan hortu behar dugu, guk proposatzen dugun honek eskatzen duela emakume eta gizonezko balio sendodunak, talka egiten dutenak, akaso, lehen eta orain eta etorkizunean ere nagusi diren oinarrizko beste balio batzukin, ez da? Hortaz, etengabe zaindu beharreko kontua da, eta klabea da sistematizazio, ez da? Etengabe egitea zer hori, balio estrategikoa edo ematea izaera kooperatiboa zaintzeari, eta bero formatuekin joango gara esmatzen, teknologiak eta metodologiak aldatzen direnean, baina etengabe zaintzea kapa hori. Gero beharko dugu lehen leirek ondo ipatu duen bezala, ez da bakarrik kooperatibistak eukitzea. Berditu kooperatibistak ero gainera gai izango direnak, zera egoera berri hauetan eta egitura komplejo hauetan gobernantza papelak eta erantzukizunak hartzeko, ez da, eta orduan hor ere asmatu beharko ditugu moduak ahalduntzeko, prestatzeko, ondo prestatzeko persona hauek, ze azkenean beti jarrituko dugu personetan oinarritutako egiturak mantentzen, eta gero azkenik geratuko da beste bat, eta hor unibertsitatea papel berezi bat jokatzen jarraitzen du, eta da teknikoki ondo prestatutako personak behar ditugula, eta etengabe joango direnak teknikoki prestakuntza hori eguneratzen ez da. Nik indartzeko bakarre puntu batek guztiz adoz, eta nik uste politika honetan indar bereziari gera nahi pintzen baitere sistematizazio formakuntza horretan ejemploak edo adibideak daukan indarra kooperatibetan. Askotan ulertzen dugu, historikoki pentsatu izan dugu, egin behar dugunean identitate konpromisoa, formakuntza sistematizatu bat ipini, ekarri jende erakutsi, eta nik uste hor ardura bat egiten gure gazteek ikasten dute guk erakusten duguna, baita gaitasun hori ematen dutzaguna, noski, baina gure berdin prestatutako gazte bat kooperatibaten sartu edo beste baten sartu, beti izaten dugu oso eragin evoluzio desberdin hartzen dula, kultura desberdin baten sartzen dela.
dalako, ez orduan, garrantzia handia ipintzen ari gara ez bakarrik kanpora, baizik eta guk sortzen dugun kultura hori gure kooperatiban, hori ere, lotuta berak esan duenek, zaindu, neurtu eta landu behar da, zeren garrantzi berezia duka, nik uste dut garrantzia handia duka, norbera gelditzen dalako ikusten duenarekin, ez kontatzen dutzagunarekin, ez orduan, nik uste dut horre, pixkat autorresponsabilitate, lehen esan ditugun, korresponsabilitate horretan, dano gera arduradun izango diren gazteek izango dutenan, ez? Eta hor garrantzi berezia ematen ari gera ejemplo edo adibideari. Ezitzaia bihurtzea eguneroko lantokia edo gure zelak ez da? Hori da, praktika koherenteak egitea norabide horretan, eta aldi berean, etengabe elikatzea eta hausnartzea, espazioak zabaltzea, garen horri buruz hitz egiteko, pensatzeko eta etorkizunera begirabe proiektatzeko identitate kooperatiboa. Zentzu horretan aipatu zuen ametsak ere behar ditugula, badira bai elementu, engantzatzeko eta nolabait personak motibatzeko norabide baten. Aurrekoan eduki genuen gurekin Xabier Retegi, bere azken liburua aurkeztu zigun fakultatean, eta Xabierre jartzen digu erronka potoloa, kooperatibei. Bere liburuan esaten duena da, erronka oso potenteak bizi ditugula, eta ezinbestean gizarteko eragile ezberdinen arteko lankidetza beharko dugula, eta bai botere politikoa, ekonomikoa eta komunitarioa. Eta komunitario ardatze horretan kokatzen ditu berak kooperatibak, eta gainera nolabait kooperatibei, eta esango nuke Mondragoneko kooperatibei gainera ematen digula rol berezi bat, guzti horren trakzioan, eta apur bat ze formula berri topatu ditzakegun gaur egun bizi ditugun erronka potoloi lankidetzatik erantzun ahal izateko, ez gure artean bakarrik, baizik eta bestelako eragileekiko lankidetzan be bai, Badaki badela ardatzetako bat, Fagor taldeko, 20-30 horretan jaso duzuena, praktikak ere martxan jartzen ari zaret esperimentatzen, Baiara Mailan, Debagoiena, 20-30 horretan. Izango litzateke nolabait, sorrerako gizarte aldaketa amets hori hartu eta gaur eguneko klabetan berrinterpretatu eta kolokau, kooperatibak guzti horretan. Aritz, norabide horretan nola irudikatu geinke, bakit kaldera potola dela, baina kooperatibek hortan eukidezak egun rola, gaur eguneko ikuspegitik. Nik bai uste dut bagaudela momentu berezi baten, normalean gizarteak ez dira eraldatzen beharrik ez baldin badaukate. Nik sentsazioa daukat, garai batean, gu beti arrasate kooperatiba esperientziak gizarte aldaketaz hitz egin izan dugu, hasiera batean premiak handiak ziren, eta orduan egia da, arrasate kooperatiba esperientziak eraldatu zuela, neurri handi batean garaiko errealitatea. Baina gero, heldu zen momentu bat ja, eraiki geluena gizarte oparo bat, eta gutxi gora bera, beti izan ditugu eta izango ditugu erronkak, baina nire sentsazioa zen ez nuela nabaritzen gizartean benetako eraldaketa bat egiteko premiarik edo beharrik. Baina orain, gaude garai historiko batean, ez dakit zematera inogo gizarte moduen kontziente garen edo ez, eraldaketa sakonak abordatu behar ditugula, baina objektiboki behar horiek hor daude. Orduan, iruditzen zait momentu ona dela berriro kooperatiba gintzatik eta aro honi gure ekarpen propioa egiteko. Eta nik hor bat egiten dut Retegiren intuizioekin, bi hanka ikusten dizkionik ekarpen hori egitera begira, bata da eragileen arteko lankidetza, garai honek aurrekoarekin alderatuta agian badauka ezaugarri ezberdin bat, da administrazio publikoak garai honetan daukan pisua igual garai hartan, frankismoaren ondorenean, oraindik instituzioak sendotu gabe, autoeraketaren paradigmak igual espazio gehiago zeukan bere kabuz bidea egiteko, orain badaukago administrazio publiko indartsu bat, hainbat kompetentziekin, baliabideekin, orduan, nik uste dut elkarlanean jardutera behartuta gaudela, guk bakarrik ez daukagu nahikoa indar ditugun erronkei, modu esanguratsu batean ekarpena egiteko, beraz, eragilean iten arteko lankidetza. Eta bigarrena da, betiko arrasate kooperatiba esperientziaren intuizioa, komunitatearen ahalduntzia, komunitatearen protagonismoa. Behar dugu, eragile ezberdinen arteko lankidetza eta behar dugu komunitatea protagonista bihurtu. Eta iruditzen zait, badaudela esparru asko zeinetan ekarpen berritzaileak egin daitezken osagai hauek hartuta. Eta adibide bat jartzean, komunitate energetikoena, da nire ustez horren adibide garbi bat. Edo Teo Gehiagotan garetik sortu den bebait tantai baso jabe kooperatiba. Apurate helburu duena,
berriro lankidetzatik eta kasu honetan baso jabeen autoantolaketatik, gaur egun ikusten du basogintza eredu hori aldatzea, ez? Eta horrela irudikatu daitezke antzerako esperientziak eremu ezberdinetan, ez? Lehenengo sektorea bizi berritzeko, eskualdean, ez? Aplikatu daitezken gu sujeto kooperatiboak adibidez, gure jangela kolektiboak, ez? Horrelako eraldaketa prozesu baten zerbitzura jarrita, nola jardun dezakegu lankidetzan ekoizleekin, ez? Bitarteko eragile ezberdinekin, badaude esparruak zeinetan arrasate kooperatiba esperientziak betidanik izan duen intuizio hori, ez? Proiektu eta esperientzia berrietan gorpuztu dezake. Beraz, jarraitzen dugu amets berarekin, ez? Persona protagonistak, protagonista izango den gizarte eta komunitate batean, ez? Erantzun ez dauzkagun erronka eta kasu honetan lankidetzan bestelako eragile batzukin, ez da? Hor dauzkagu osagaiak gure gizartera aldaketa asmo hori proiektatzeko. Gauza askori buruz hitz egin dugu, eta orain egingo dut apur bat kazetari lana, eta eskatuko dizkizu etola titular batzuk. Askotan gero, danak bukatzen da titularretan, osake ondo pentsau, erantzungo duzuena, ez? Baina hola oso motzean, ez? Erantzuteko hiru galdera. Gure kooperatiben bertute edo ekarpen handiena da? Inigo? Ezakite plagien naritze, baina gustatu zait berak zer esan duen eta lehenengoan ez hartu egingo diot. Izan dugun gaitasuna lehiakortasun ekonomikoa eta justizia soziala uztartzeko eta daukagun potentziala horretarako. Legatu hori gizarteari aportatzeko emateko daukagun proiektu sozioekonomikoa mantentzea. Darit? Komunitatearen beharrei eta ametsei erantzuteko izan duen gaitasuna. Ados. Eta nabarmendu beharko bagenu gure kooperatiben kontra esan edo bekatu handiena, momentu honetan, nola min egiten digun hori zer da? Lehen aipatut igual, gabezia bezala interes individuala, ez? Hor sakonduz, pixka barrurago eta gabeziatik kaltera pasatuta izango nuke personalismoa. Personalismoa dela. Nik esaten nuen, kooperatibek ez dauketela gabeziak, kooperatiben gauden pertsonak daukagula gabezia, eta pentsatzen nuen, ni eta orainak irabazten dionean gu eta etorkizunari. Nik konpartitzen dute azken hori, eta baina bebai gure alde esango nuke jardun behar dugula sistema baten, zeiek elikatzen dituen balore batzuk gureak ez direnak, ez? Eta orduan nolabitzateko korrontearen aurkagoaz, eta horrek kontradikzio asko sortzen dizkigu, ez? Eta kontradikzio horrekin bizitzen ikasi behar dugu. Ados. Eta gure kooperatibek erantzun beharreko erronka handiena, aipatu dituzue asko, baina bat... Aritzek esan dako kontradikzio horri aurre egiteko nolabait ez dakit zentzu partekatuak eraiki edo berriz ere, ez da? Dan gure lanaren eta gure ekarpeni zentzu emango dien helburuak bateratzea. Nik ere kontraesena erantzun emateko gure bi erronka daukagu lehena eta bigarrena definitzu dituguna bada etorkizuneko negozioak eta identitate eta konpromisoa horre bien arteko permanente adaptazionez egon behar gera moldatzen edo gokitzen eta hori zentzua emateko hori da etorkizuneko ere. Nik aipatuko nuke, gure gaitasunak eta gure esperientzia metatu guzti hau gure garai honi daukan erronka nagusiari aurre egitearen zerbitzura jartzea dela eraldaketa ekosozialaren. Ados, hor geratzen dira orduan zuen titularrak. Eta bukatzeko eskatuko nizueke nabarmena da, ezta? Egiten ari garela, ezta? Eta askotan idealak, ez? Praktika baino perfektuagoa dira, praktikan imperfekzioa kontraesanak agertzen zaizkigu, baina benetan hor hartzen du, idealak eta printzipiok hor hartzute benetako balioa, praktikan saiatzen garenean alternatiba errealak eraikitzen, eta horretan dihardugu urte luzez, eta hori da, gure kooperatibismoaren muinetako bat, ez da. Zentzu horretan, ekarpenak balioan hartuz, eta dauzkagun kontraesan eta erronkak, aintzat hartuz, uste dut, esango diazuela baietz, por supuesto, kooperatiba eredua interesantea dela, etorkizunera begira, zergatik da interesantea
gaur eta etorkizunera begira gure gizartearentzat. Eta eskatuko dizuet batek erantzuteko, nahi duzuenak. Nik uste dut, lehen esan dugun adibidea jarraituz Erretegiren liburu horretan, luzera begira gauden enpresa eredu bakarretariko esango nuke. Azkenean, instituzioak, gizartean dauden arazoa erantzun emateko instituzioak daukate gaitasun ekonomikoa eta indarra ziurrenik, baina oso epe motzekoa dira. Ohiko enpresak ere beharrezkoak dira ziurrenik gizartean, baina oso momentua eta orainean dauden fokauta da. Nik uste dut, kooperatibok, eta bereziki Mondragon esperientzeko kooperatibok, etorkizuna eta kolektibotasunan gaude eta luzerako begira gaude. Orduan, beharrezko ikuste dut, mai horren hirugarren hanka geralako, ez? Gizarte hori eraldatzen eta eraikitzen joateko, ez? Orduan, ezinbestekotzat jotzen dut. Eta gainera erakunde sustraitua gara, eta konprometitua gure herriarekin. Eta azkenengo galdera, bukatzen joan behar dugu, belaunaldi berriei begira, ez? Gaztei begira. Zer esango zeniekete? Zer topatuko dute gure kooperatibetan? Zergatik dira kooperatibak interesgarri belaunaldi berrientzat, eurek esan beharko dabe, baina hola, priori zergatik iruditzen zaigu interesantea dala belaunaldi berrientzako. Nik esango nire probatzeko. Probatzeko. Ezagutzeko beste erakunde edo enpresa mota batzuk eta gero erabakitzeko. Iruditzen zait, ez dakit guretako normala diren gauza, baina daukagun informazio maila parte hartzeko aukerak, garapenerako aukerak, eta guzti hori kontuan hartuta eta antzerako lanera alderatuta, nik ez dakit zalantzarik askok, ez dakit gehienek askok, autua egingo dutela kooperatiban lan egitez eta hori bera dela froga, ez da? Gure eredu interesantea dela, eta uste dut gaurkotasuna daukan, eta etorkizunean ere jarraituko duena, ez dela zerbait zaharkitua edo. Dala gauza bat, iruditzen zait, demokrazia, ekonomia soziala, langileen soberania, interes komunitarioa, proiektuak ekitzea baterako besterako, ez bukatzea emaitzen kontuan eta interes ekonomikotik, holako proiektu batek, etorkizunean ere gazteen interesa zertuko erakarriko duela. Nik esango nuke kooperatiba direla enpresa eredu bakarra, helburu nagusi bezala ez daukagunak kapitala pilatzea. Eta hori nizan oso handia da. Eta ni beti ikusi izan dut kooperatiba mundu hobeago bat eraikitzeko tresna bat bezala. Nikola bizi izan dut eta gustatuko litzaidake belaunaldi berriek ere horrela ikustea eta kooperatiben bitartez beraien ekarpena ere egitea. Beraien garapen profesionala aurrera eramateaz gain, ikustea kooperatibak tresna bat bezala gizarte hobeago bat eraikitzeko. Nik ere gauza bera, esango nizuke probatzeko, porque nik ikusten ezberdintasun bat ikustea, hori gure lana da egin beharko genuke, eta konektatzen duelako nik uste dut gazteekin hitz egiten baduzu, bereik dauzkaten inkietude askorekin, azkenean esan ditugun barrura begira, partizipazioa, demokrazioa, erabakitzeko ahalmena, baina baita gure lurraldekotasuna, arraigori dauden eskualdeetara, ez baina eskualde batera, baizik eta eskualde ezberdinetara gizarteari eraikitzen laguntzeko nahi hori, gure imperfekzio guztiekin beti esaten dugu, baina gure utopia hor dago, eta utopia hori eguneratzen eta martxan ipini nahian ari gara. Orduan nik uste dut, jasangarritasuna, berdintasuna, gaur egun gizartean dauden kezka gehienekin konektatzen du gure izaerak. Eta guk gure lana dauzkagu guri erakusten horrela dela, eta esango nieke probatzeko gustatu mozaila. Hortxe gonbidapena, entzule zaudeten guztioi, probatu, kooperatiba eredua, hori da gure gaurko hiru solaskidek esaten digutena. Uste dut oso solasaldia berazgarria izan dela, gauza askori buruz hitz egin dugu, hor dauzkagu garen horri buruz eta baita ere etorkizunera begira dauzkagun erronkei buruz, eta gure aldetik, eskerrak emon, benetan, gaurko honetan gurekin egoteagatik eskuzabaltasunez, eta gurekin saiotxo hau konpartitzeagatik. Eskerrak, zuei. Zuei, eskerrik asko. Eta honaino, gaurko solasaldia, honekin bukatutzat emango dugu alumni hitzaldi zikloko lehenengo solasalditxo hau. Eskerrik asko danoi, horregoteagatik eta hurrengo arte.